ni langilenaz, orduan musikak eskaintzen doztena da, gaitasuna ihes egiteko egunerokotasunetik eta bueno, nire bunker txiki baten sartzeko aukera sortzeko eta beste batzuekin banatzeko sormena. Ez dakit Urtzirentzako. Niretzako ihes egiteko forma bat baino izango litzateke meta bakarra, ez? Bestea da nolabait bizitzeko behar dugun, lana eta hori guztia behar duguna, eta bizitza da, fina. Osea, betidanik nahi izan duguna, txikitatik arnastu eta edan duguna, eta da orain badekogu holan bizitzeko sortea, ez gara famatuak, baina nahi duguna egiten dugu, así que hori da musika horretzako. Askatasuna, lagok zerbait. New Life. Average swings of change bring us rotten sticks. Yes, daily grind, crashing the fatal brain cell. Everything seems to be a consequence of choices that apparently never made their consciously. Show me your face, let me get out of these numbers play. None of what can be said. Every time the wall is taken down, it's just a baby replaced by a taller one with sharper body. Paranoid inside a shell